Sortu da Txantrean Euskaldunon Biltoki izeneko elkartea. Biltoki elkartea azkenik hemen da, euskaraz bizitzeko gure aukera. Bidea hasiko du hemendik aurrera, ta elkarrekin egin genezake bera. 2002an sortu genuen Euskaldunon Biltoki Txantreako Ezkaba plazan. Euskaldunontzat erreferentzia puntu bat, euskaraz aritzeko, erabiltzeko. Kultur programazio zabala, anitza eta aberatsa eskaini du 20 urtez euskaraz, adin guztia kontutan hartuz. Euskara da baldintza eta helburu biltokirentzat. Gizartea etengabe aldatzen doa, eta aldaketa komunikatiboak ere ematen ari dira. Tresna berriak, ohitura berriak, eta euskarak ere egoera horietan bizitzen jakin behar du. Egunero tresna erabila bilakatu behar du euskarak biziko bada, eta horretarako tresna da biltoki. Ea horrela lortzen dugun denon artean, ziurtatzea euskara bizi dela eta beraz euskaldunak ere bizi garela. 11 bizipen, ilusio eta ekimen. Biltoki hasieran amets bat izan zen. Uste genuen ezin, baina bai, poliki-poliki gestatuz joan zen, eta ez genuen uste, baina ja 20 urte. Ni Euskaldun berria izan naizelako, eta horrek eman dit aukera, nire euskararekin jarraitzeko. Nik egia esan harritu nintzen, euskaraz dakien jendea da bazkide bakarrik. Ez nuen imaginatzen olakorik bazegoenek eta gutxiago Iruñan. Esan, bi elkarte horiek igualak dira, ez? Bat Txantrean, beste Alde Zaharrean, eta helburu berdinak ditugu, euskara batez ere. Iruñardaldun batean, nerabe zarenean euskaraz hitz egitea zaila da, eta nik eutsi nahi nion horri, orduan niretzako izan zen euskarri bat eta indar bat horretarako. Biltokin egotea da euskara bizia sentitzea. Izatea leku bat, euskaldunen artean egoteko. Oso gustora, oso polita izan da dena, nora antolatu garen dena prestatzeko, oso momentu hunkigarriak bizi ditugu eta oso polita dena berriz ere bergogoratzea, Betiko lagunekin, betidanik egon gara hemen, txikitatik bai Godaretzeko kanpaldian, bai Biltokin, eta da kriston sortea izan duguna orain jotzea zuen aurrean. Biltoki lehenago ere hasi zen, deus ez da hutsetik sortzen. Eta, bizpahiru urte lehenago behintzat borbortzen hasi zen zerbait. Inor menderatu gabe, mende hasieran, polikita suabe, inurrian. Garai horretan 2000 euskaldun inguru omen ziren Txantrean, baina omen zeuden nahiko sakabanatuak eta behartzen, edo ikusten zen beharra haiek batzeko, haiek nolabait kohesionatzeko eta erreferentzia toki bat izateko elkar zitezen eta harremanak egin zitzaten, bai? Kantuan bertxotan, jolasean dantzan, ala bazan, ala ez bazan, euskara biltzen, Ezkaba plazan, Hamaika bizipen. Bakizue bazkide gutxunak ditugula guk Biltokin, bai zergatik, euskarari eta euskal kulturari egindako ekarpenagatik, eta beti saiatu izan gara gainera egiten, oraindik ere ekarpen hori egiten ari ziren garaia.
Erabilpenak ematen dio euskarari hauspoa eta euskaldunari izatea. Duela 40 urte, euskararen alde egotea lorpen bat izan ziteken. Gaur egun, iruditzen zait, euskararen alde egotea eta horretan geratzea trampa bat dela eta zulo batera eraman dezakela euskara. Personak bizitzeko arnasa behar duen bezala euskerak erabilpena behar du, bestela hile egingo. Transmisioa eta jarraipenaren kontzeptuak. Gure gazteen bilobentzat dabiltoki. Asko pozten hau, gazteok lekuko hartzen ikustea. Hau pazuek. Biltoki ginen, biltoki gara, alabazan aladaba. Biltoki ginen, biltoki gara, amaika bizipen, bezina egina hogei urteren ostean. Badatik guztera egin den, eta, urte hauetan guztietan saiatu gara horiek biltzen, eta horregatik hemen dugu bi altxor, bi baino gehiago, bizita liburua ondu dugu urte hauetan, eta beraz biltokin hitzaldiren bat, kontzerturen bat, olako emanaldiren bat hemen duen bakoitzak hemen utzi du bere mezua elkartearen zat. Hogei urte pasa dira, biltoki zutik da hemen, amaika ikusi dugu, lana bizipen da ekimen. Eskerrak bazkide lagun, zugabe ezin ziteken, ez daudenentzat goraintzik, oroimena eta omen. Zailtasunaren gainetik, umore sormentak hemen, ume gazte eta heldu, soka inoiz ez dadin eten, euskara beti mian, eta ez museo baten, guk hartutako altxorra, gerokoek bizi dezaten.